Bai. Zer, ona? La dieta del pepino. Bai, para que estés delgado y fino. El pepino. Bai. Hau, bultzatzeko edaten duzu zerbait edo? Bai, oraintxe bertan ekarri dago. Detos o ya normal? Detos. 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 Yupi. Salda? Ez, Zer da? jengibre. Jengibre? Bai, jengibre eta ura, bai. Infusion bat bezalakoa. Ta hori hartzen duzu? Bai, Bale, hartuko gordoan. a ver. Alta cocina. Haure bai? Bai, Bale. Jengibrearekin indako infusioa. infusioa. Horren bai. hartuko dugu edo zer? Ez, limoiakin. Limoia. Bai. Limoia eser ematen diot ere? Bizitasuna. Bizitasun bizka. Bai. Bueno. Bueno, bai, sabore hona du. Hau da zure gozaria egunero. Pepino bat? Bai. Eta jengibre? Bai, jengibre limoiakin. Detos. Detos. Zer da hori? Labea, Zer daukazu ba? galletak. Ostras, zukin dituzu? Bai. Zer da, detox edo? Ez, Hau ez? hau ez. Ojo, vale, honek baduka sustantzia... Bai. Burta espeizu hartuko torduan. Ez dira gurentzat. Nola? Ez dira gurentzat. Ez dira guretzat? Ez. Zunentza dira. Nere lagun baten txata. Lagun batentzat. Bai. Ta non dago? Orain etorriko da, uste dut. Gurea. Norbe dator? Bai. Angel. Kaixo! Hau da nere zenarra. Izena? Angel. Angel, ni zuaitz. Urte askotako. Berdin. Angel. Maite zaitu asko Tere, ze ez ditutzi zure gaieta jaten, Ez dira berarentzat, Ez dira berantzat? Ez. Ze izen du beste lagunak? Lore. Lore? Lore da, bai. Beitu. Zer? Hau da Lore. Hau da Lore? Bai. Berarentzat... Bai, berarentzat dira. Gustatzen zaizkio asko? Asko. Angel, zuri zaizkizu gustatzen? Nik ezin dejan Ezin duzu joan? Ez. Zergatik? Hortza falta. Zuk sartzen duzu, hau detos? Ez. Nik ura. Bai, kupelatit atera, ura. Kupelatik? Kupelatit bai. Zagardua. Sagardua. Vale. Probatzeko nahi duzu detos? Bale. Espare, pepino da badao, Ez tare. Etxe honetan, bakoitza beria. Bai. Kagoiko legia. Kagoiko legia. Beraz, Lorentzat. Aitak, jak. Tere, guretzat. Detox. Gureat, bai. Taneria, zahardu bila, jutia. Gero arte. Bai, gero arte. Junda, Angel. Bai, beti bezala. Bakoitza beria. Bakoitza beria, jamoiko legia. Eta Lore. Tere! Bueno, txakurra omen da gizakien lagunik onena. Teren etxean, ala da. Ez niretzat edo ez Angelentzat. Gaietak Lorerentzat. Hemen dago baina Lore. Kaixo Lore. Hemen dago. Esaera badago Teren etxean. Pepinoaren dieta, txakurrantzat, gaieta. Hori da, esaera. Hori da. Bueno, bestetik, Bilintxe kantatzen zuen, behin batien Loiolan erromeria zan. Erromeria daukana etxe aurrean, Tere da. Diana, bandera igoera eta bandera jeitxiera. 3 erromeria, turutekin. Baina, zorionez, ohituta dago eta lo ondo iten du. Baina, horren harira, Bilintxen kantuari letra aldatu zaio. Ta hala dio, Tere. Behin batian Loiolan, erromeria zan, 7 8 tatxaldeko 6, turuta hotxak dira, astunak benetan, eskerrak Terek loa, nahiko ona dekan.
Ara, Jakob Errekondo liburu idaztetik muralak margotzera pasada. Bakoitza bere garaian. Eta atzeko pareta hontan daukagu Loyola tropikala. Txori horiek, ja, berua eta guzti sentitzen dut. Bueno, ondo. Paraje harra, mentxe. Ara, eta hor ikusten mazue pertsona badabil lanian edo eta guazen pixka bat. Ezautzea, aber zertan nahi den. Jepe, unon! Apa? Earki zaude, Bai, egia. Earki, pasatzia baldo. Bai, noski model, sartu. A ber, ba, bueno, a ber, ni. Aurrea. Jo, peka buen diola. Bai, zola zaila, akazu, Bai, akia. Bueno, Hala. Ikusi, pegaren, ba. Bueno, ni Mikel zu. Apa, Iñaki. Iñaki Urtaskotako. Bai, berdin. Ze mauz? Ondo. Hementxe Loyola ezautzen nabil pixkat eta ikusi paraje politiak azuela hemen, ezta? Bai. Zu hemen bizizea? Hoi da, bai, baserrian. Mai batzuk ikusten nahi naiz kanpoko alien da. Erabiltzaldia edo zertako? Gaur egon, bueno, guk erabiltzen ditugu berez. Bai, etxekoak, ezta? Bai, ze berez hemen leheno hau taberna bat zan. Taberna zan. Bai, atxiki taberna famatua. Atxiki taberna famatu historikoa, ezta? Bai, ezaguna oso. Beraz maiek eta hangu tabernakoa dira. Hoi da, bere garaian da taberna. Bale. Eta, ze izena du Iñaki, baserri honek? Hau, matxinenea baserria da. Matxinene baserri. Hoi da. Gutxi gora bera zenbat urte dazka baserri honek edo... Ba berez ez dakigu zehatz. Baina 300 urteren bat, bai, 17. mendekua edo, ez ote da nortxe gabiltza. Beti, hemen jaiotakoa zehazu? Ez. Bueno, nire Loyola tarra naiz. Loyola Berez, bai, Atari Ederren izandakoa, eta duela 10 urte, honea etorri eta... Atari Ederretik, baserri Ederrera. Bai, zuzenen. Oida, zuzenen. Iñaki, eta nola amaitzen dezu hemen? Zein zan da, kasualidadez, o ja... Pixka eta purba bai egia esan, Purba bai. Bari, baneon, amanetxean neon da, azkenen intentzioa, kanpora joteko intentzioa nagan egia esan. Derrepende aukera azartzen, ezta? Claro, baserria hutsa zeon da. Planteatu izan nuen, hori, zer egin ez? Kanpoa jun, saiatu nintzen. Bueno, saiatze harren azken finean, sartu nintzen, zuzenian. Zuzenian, ezta? Zuzenian sartu. Hoi izatea bado, ez da egea sartzen nahi... Gaur egun ja, arazuri gabe. Bai, goiz baten, barru nintzala lotan dauna, kotxe batzuk entzun da azkenen, municipala etorri nintzen. Municipalak, bale, zuen barrun zinela, municipalak kanpoan. Bost pasei kotxe agertu zian, bai. Bost pasei, jode. Ba, ez dakit zapetxatu zuten, hemen egon gozala kuadrilla handiren bat, baina, bakizu. Kontua da, kotxe entzun bezain pronto, ni jetxi, txakurrakin. Jetxi nintzen da frontoira zuzena sartu. Da, beurak atea aukitzera etorri ziraneako, hemen aparkauta baina frontoian. Nire frontoian, bita. Bai. Eta hori lasai asko partida ikusten dela, da, bueno, azkenen, kasualidadea municipalen tartean ikastolako lagunoi bat, aspaldiko partez, bai. Ai, Dios, kasualidadia, ezta? Eta beha, torri itzedan galdezka. Ez Iñaki, baldak iduzu zer, ditu gaituzte hemen norbait hemen dagoela, eta dana trastokatea guzti hori, eta hone bat zeon, pertsona bat karpeta batik, eta uste nuk judiziala izango zen, denuntzien kontu hauekin, bakizu beti. Bueno, azkenen etxeko jabia mentzan. Adios. Karo, ez dakit ikusiko zuen rollo nago, azken fine, iruditu zitzaigun gutun bat bidaltzeana. Jabei, nola esanaz, nahi orkestuz lehenengo gauza, eta nintzen zintzen etxeko atxeren inguruan, saintzeana. Eta bapaten, jaso non etxian. Doi bat, ikaixo Iñaki, Pedro naiz etxeko jabia, eta bueno, bihar nahi bazut gehatzen gara, papera sinatu nazu eta da giltzak emango izkizu. Ai, la leche. Zorionak Iñaki, horako izkoli ederrangatik. Bai. Iñaki, da guintzen martxa? Ba, animali jana, jamarriat. Coño, launtzie baldakat Iñaki. Ba, noski baiet. Venga, animo, guazen. Venga, barrura. Yepa. Hoi da. Hau de parajea, hau hementxe, adios. Bai, jardina, bueno, txokua. Hau da, txakur festa, Kuadrilla, bai. Zer deu? Jepa. Nigo, igual, Mikel, argi, hobeto, katiuska jartzia, komeni zaizu. Bai, ze hor pixkat, guztina eta bado. Berri dia, Bai, desde luego, brillo humilekin. Guazen ba, venga. Guazen ba, bai. Torri. Adios. Hau edia. Kaixo, Rip. Kaixo. Lasa, oso lari hau. Txintxuak. Rip deitzen da. Rip deitzen da? Rip zergatik? Rip, euskal musika taldearen omenez. Bale. Tipo gure Rip. Roka, bai, Rip. Claro, karaikuak ez da. Bueno. Hauntzak eman zakar. Oi gar, oi pixkat, oa indikan. Gar, bai. Gar deitzen da, eta hausu. Zutagar, karo, Zutagar eta Rip. Nik hau nizuz. Artista izena jartzen Iñaki. Bai. Fika ere gontzan. Fika ere bai. Fikatriz. Fikatriz, ahi bat, dios. Bai, horren omenez ere. Eta txakurak nola dia? Hau da, ekin. Ekin, da, hau. Hoi xagu eta tximiz. Xagu eta tximiz. Gaina xagu eta tximiz. Mek hau nizuz. Mek hau nizuz. Gaztia diata. Elma. Txuku, jarriko izu, hoi bai. Egon nahi keldi. Segi pera. Hola, David, zakastia, diata. Eurra pixkat.
Hombre, txukura jarrit, Jarriko izue, aro? Iñaki ikusten da ze kariñoa dagaten zuen txeko animalik ez da. Beti katxondoan. Bai, hoi da, katxondoan. Bida, hogi zati handi hau, eman, rip, torri. Aurri pentsako dela. Horri. Hala, rip, hartu, hogi zatik ja. Han, bilurripe. Xea gutxi miztuko nea. Eiga. Bota jo zoni. Hau hor Iska, nintzako, multzo bat vale. hemen bertan da. Torri hona. Zu. Hala, gar jaten nahi da. Hatu ziki. Zego xua, Behatza ez, behatza ez. Ostia, txek. Bueno, Iñaki, plazar bat, ezaututa zure berdin, historia motel. kontatzeagatik, eta zure etxea gonbidatzeagatik. Zergatik. Hemen txau zezatut, Vale, Holako konpainia honian, da segi base. Aio, Iñaki, Bala, eskerrik Mikel, asko. aio, eskerrik asko. Iñaki, historio zorragaria kontatu zenigun. Erori zorian zegoen baserria berreskuratuta ointxe hor bizizea. Behon daizuela, Iñaki eta familia. Baina hemen historio interesgarria baserriaren atzekaldean dago. Iñaki baserria berreskuratu eta atzekaldean indu de paso parke tematikoa, hainbeste animalekin. Loyola Park da hor. Baina animalin izena jakin ondoren, rip, zikatriz, zutagar, hor kasualidadi bat dago. Iñaki daka Loyolako baserria azkena, eta atzekaldean daka azkena rockeko kontzertu kartela. Hoi da. Lehen, eneko esan digu garrantzitsua dela baserrin historia eta jakitea, eta Patxillardegin garai batean erregina etorri pixa da monumentu historiko omen dagoain. Bainaki, bidatu zazu paperak zue baserriko historia, zati lehen taberna zanean garai batean, hor seguru Alfonso Bigarrenakiok parranda matingo zula. Eta esa era zarrak esaten duen bezala, Borboiak, Loyolan, Melokoton, monumento eta subvenzion. Eskerrik asko! Kaixo, Kaixo, zer moduz? ondo, San Marko? Ondo? Bai, Zure izena? kepa, Kepa. Zuaitz. Urte askotako. berdin. Kepa, ze zabiltza ba? Hementxe, denbora pasa. Denbora pasa? Bai. Sin más? Bai. Ezen iteke zurekin? Bueno, nahi balin badezu eseri. Bai. Seri, Antal, seri. Ja. Aterpien zaude. Bai, oso ondo, gainera. Zer da? Hau trenbidea da, trenbideari zubia, bai. Trenbidea gainetik doa. Bai. Da balio du, trenbide eta Eta aterpe, aterpe. 2x1. 2x1 oso. Bertako zu Loyolakoa? Kepa. Ni nahi sortutakoa Galdakaon. Galdakaon? Bai, Bizkaitarra? bai. Baina zer, hemen bizitzerago? Bai, orain, bai. Zer denbora hemen bizitzen? 40 urte bat inguru. 40 urte Loyolan? Bai. Trena, Claro, hau da, aterpe eta? trenan bidea, 2x1. Zergatik etor zinen Loyolara, galdetu iteke? Maitasunagatik. Ekasunagatik. Jubilatuta, kepa? Bai, aspaldin, 13 urte, ja. Jubilatuta? Bai. Da? Aspertuta ja? Aspertzen naizena eseriten naiz eta kitxo. Aspertu zenean? Aspertzen naizenean, eserit, pasarte, Hori da filosofia. hori da filosofia. Horregatik zaude eserita bai? Bai, pizkat aspertuan egon, eta baina pasarte hemen eseriko naiz eta kitxo. Tak. Eta pasatzen denean asperdura, Parranda. parranda. Beste gauza bat, Loyolan zemoz bizia, ez dizu galetu. Oso ondo. Oso ondo? Bai. Badago girorik, ambienterik ero... Gu jartzen dugu ambientea. Zue jartzen duzu ambientea? Bai. Nola, zeiten duzu? Orain erakutsiko dizut. Kepa? Nola zoaz? Ambientea jartzea? Ez, horrekin joaten zara o joaten zarete o? Bai. Egiten dugu kantu jira. Kantu gira? Bai. Kantu gira, zer da hori? Auzotikan abesten juten gea. Honekin, altabozakin.
Bai, 12 ordu bitara. 12 ordu bitara, eguerdian. Hoi da. Kantu jira. Kantu jira. Da ordu bitatik aurrera, kantu jina. Zer? Kantu jina, Kantu jina. kantu jina, bakizu, poteba, Osa, kantu, jina. eta ordu bitatik ze ordura arte da kantu jina? Bakoitzak aldun arte. Aldun arte. Aparte, kantu jiran, tarteka sartzen dugu musika, dantza pixkat egiteko. Zu aritzen zera dantzan? Bai, bai. Dantzari izan zera bizi guztia? Ez. Pertsero izan datik. Zer? Horain 6 urteraino pertsero izan du nintzala. Pertsero? Bai. Zer zen nahi durre? Ba, jode, nire Andria eta bere lagunak eta dantzan hasten zirenean, ba, ni poltsakin eta jertzekin eta denakin han pertsero lanak egiten. Hori zen zure lana dantzalditan? Dantzalditan, bai. Pertsero. Pertsero. Eta duela 6 urtetik ona, ez zara pertsero. Ez, dantzari. Erakutsiko jazu ea ze musika dagoenero? Bai, Ze bai, jartzen duzun? bai, bai. Ze musika klase, normalian? Euskal dantza, Euskal dantza. bai, bai. Ahí vaya torito guapo, tiene botines y no va descalzo. Ahí vaya torito guapo, tiene... Hau ez da Euskal dantza. Ez, nahaztu naiz. Badaukazu besteik? Bai, bai, Vale, lapsus. lapsus. A ber. Hau bai. Euskaldun agera, Euskal Herrikoa. Hau bai. Hau bai, hau bai. Euskal Herrikoa. Hemen daukazue, kepa, dantzaria ez ahaztu. Eta sekula ez? Pertseroa. Sekula ez. Gain bagoaz? Hauzoa laitzea. Osoa laitzera. Aiba. Euskal Herrikoa. Bueno, kepa. Han aurkitu nun kepa eserita, buru gainean bi gauza zeuzkan. Txapela eta trenbidea, biak. Kepak ala dio, sasi guztien gainetik, tren guztien azpitik. Hala egoten da, tankua jarrita. Baina momentu baten desagertu zen. Han joan zen, eta pentsatu nun gurpildun maleta batekin aeroportura zijoala. Baina ez, altaboz batekin auzoa alaitzera. Eta oso ondo iruditzen zait, musika topera jarrita, tabernarik taberna, etxerik etxe joatea. Gauza bat baina, Teren etxe aurretik ez pasa mesedez, nahiko jaleo badauka bestela ere turutekin eta. Bestetik Loiola auzoak bilakaera handia izan du azken urteetan, baina egunerokoan bi bilakaera azpimarratu nahi nituzke. Kantu jirak eguerdik ordu bitatik aurrera daukan bilakaera eta kepak izan duen bilakaera. Eta poema batek dena adierazten du. Lehenik kantu jira, ondoren kantu jina, kepa pertsero bat zen, orain dantzari fina.